Gurean produkzio handia egon da, bost izar horietatik bi aukeratu behar izan ditugu, enpatea izan dugu, eta lehenengoak hizkuntza irizpideekin zer ikusia du, eta etxe barruari guri EH Bilduri dagokion ekintza gisa edo neurri gisa planteatzen da. Hizkuntza irizpideak ditugunak ezarrin behar ditugu, baditugulako, eta bueno, ba, behar beste igual ez ditugulako aplikatzen. Ekintza neurri honek bere burua esplikatzen du eta herritarren aurrean oso argi azaltzen du EH Bilduk euskara kontutan zer egin nahi duen. Beraz, klabea iruditzen zaigu, adibidez, medio erdaldunetan, medio publiko erdaldunetan bereziki, baina agertzea gure hautetxi eta kargu publikoak euskaraz. Ze horrek herritarren aurrean bere burua esplikatzen du, eta ez daukagu gehiago esan beharrik euskararekin ditugun intentzioen inguruan. Bai? Beraz, hizkuntza irizpideak aplikatzea izango litzake gure lehenengo neurri izarra, eta bigarrena eta kanpora behira, errigogoa piztea. Euskaldunon euskaraz bizitzeko nahi hori indartu, eta kutsatu, gainera gogo hori kutsatu, euskararen beharra ere sozializatuz.